Eskerrik asko gurekin bat egin duzuelako, Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean ongi etorri esaten dizuet, gu gunea espazioan gaude eta zuek pantailaren bestaldean, esan gabe doa askoz nahiago genukela denok hemen elkarrekin egoteko aukera izan bagenu, baino tira, garai zail hauetan gaiari eta lanari eusteko kapazitatea izatea ere ez da gutxi. Ahalegina egiten ari zarete zuek ere bai, eta horregatik ere eskerrak eman nahi dizkizuegu. Tokiko berdintasun politikak garatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiak udalerrien esku jartzen dituen programak ezagutuko ditugu, eta horrekin tokiko berdintasun politikak bultzatzeko estrategia bera ere, 2022. Urtera bitartean jarriko dugun lan ildo horretan, martxan jarriko dugun lan ildo horretan lehen pausuak egingo ditugu gaur. Programa hauek zertan diren, nola garatuko diren, zein bitarteko eskainiko zaizkitzuen berehala ikusiko dugu, baina nahi genuke, eta hori da gaurko saioaren helburuetako bat ere bai, nahi genuke irakurketa kualitatibo bat egitea. Hau da, era honetako programetan eta berdintasun politiketan eskarmentua duzuen tokiko erakundeen ahotsa entzun nahiko genuke. Eta horretarako gaur bi aukera izango dugu, bi mai inguru virtual eratu ditugulako, berdintasun egitura egonkorrak dituzten eta ez dituzten udalerrien esperientziak ezagutzeko, ezagutza horretan pilatutako eskarmentuak argia eman dezakeelakoan. Gizon eta emakumen arteko berdintasunean aurrera egitea, hori da partekatzen dugun helburu komuna. Udalekin batera garatzen ditugun programa hauetako batzuek bide luzea egina dute, bada, deialdi berri honetan berritasunik ere bai, elkarrekin egindako lanaren emaitza da, edo zein kasutan, orain arte lortutakoa. Eta esan beharra dago ez dela gutxi. Pentsa, Europa mailan egiten diren ikerketetan eta egiten diren neurketetan, Gipuzkoak 100 puntuetatik 72,5 lortu ditu. Horre jartzen gaitu berdintasunean oso aurrean dauden herrialdeen pare eta Europako bataz bestekoaren gainetik aixe. Esan gabe doa, emaitza hori ezinezkoa zatekeela elkarrekin lan egiten ez baldin bada. Eta hain zuzen ere, onartu berri den 3. foru plan, berdintasun planaren helburu eta ardatza ere bada, elkarrekin lan egite hori, kosorkuntza hori ere bultzatzea. Gaurko saio honek programak ezagutzeko aukera emango digu esan bezala, eta baita ere zuek parte hartzekoa bideratzeko modua egingo dugu. Hementxe izango gara hizketan, mahai inguru virtualetan, eta zuek ere aukera izango duzue Zoom plataforma honek eskintzen ditun bitartekoen bitartez, zuen galderak, iradokizunak edo proposamenak egiteko. Hori geroxiago izango da, orain ekitaldiari behar bezala hasiera emateko, hitza eman nahi diot gurekin den Foru Aldundiko buruari, Markel Olano jaunari, eskerrik asko, Markel, gurekin hemen gaur izateagatik, zure hitza. Mi esker zuri, eta plazera da nirekin, ezako zuekin guztiekin egotea, eta ongi etorria, virtualki balima dara, jardunaldi honetara. Nire partetik bentsat, sarrera honetan nahi nituzke, bueno, batipat, kateatu edo lotu, orain arte bentsat berdintasun politiketan Foru Aldundiak ze urrats nagusi egin dituen, batez ere elkarlanean gainontzeko erakundeekin eta nagusiki udalekin, ez? Hau izango litzateke gaurko jardunaldi honen helburu nagusia, eta nire partetik, esan beharra duke gainera, arrotasun pixkatekin esan behar dugula, hildo nagusi hori hasi zela orain dela justu 10 urte, ez? Gainera, kasu horretan gu genden baita ere, ba, arduran, Foru Aldundian, eta movimentu batzuk eta urrats batzuk martxan jarri ziren guretzako oso relevanteak, eta gaur daino etorri direnak. Guk, nik, hola, marko orokor bat emateagatik jardunaldiari esan, ezin dugula ahaztu, egun hor daukagulako gainean, ze egoera bizi dugun une honetan, COVID-19-aren ondorioz, eta horrek markatzen digula errealitate guztia. Eta markatzen digu, eta arrisku batzu gainera, mahai gainean jartzen dizkigu oso nabariak direnak, ez? Bata izango litzateke, aztea orain arte genuzkan lehentasun guztiak eta orain arte genuzkan hildo nagusiak, eta bat eskuartan daukagun hau. Guk, ja, kudeaketa plana egin genuenean legealdi berrian esaten genuen, aurroko legealditik onuntza, ba, markatzen zen helburu eta erronka nagusia zala desberdinkeriei aurre egitea, Gipuzkoan, desberdintasun sozial, ekonomiko guztiei, eta hoien artean genero desberdintasunei aurre egiteko helburua, ez? Markatzen genuen hildo nagusi bezala.
Eta COVID-19ak ekartzen ditu bi arrisku. Lehenengoa da, helburu horietan atzera egitea, alegia, beste lehentasun batzuk aurretik jartzen dituzulako, eta hori da pixka bat gu daukagun arrisku importantenetako bat. Eta azkenean, gure iparra ba, alde batera utzi, eta beste helburu bat urtzen da, finkatza eta obsesionatzea, eta ez heltzea aldi berean, ba, orain arte markatu ditugun helburu nagusi horiek ez. Orduan, oso importantea da orain arte egin ditugun urratsetan atzera ez egitea. Eta arlo sozioekonomikoan arrisku importanteenetako bat hori dugu, esaten dute krisi ekonomiko eta sozial guztietan arrisku importanteenetako badala justu desberdintasunean sakontzea eta oraindik ere indartzea gehiago bai sozioekonomikoan eta baita ere genero desberdintasunean. Ez dugu ahaztu behar adibidez askotan aipatu dela, nik testigantza bat baino gehiago entzun diot emakume askori esaten pandemia honek etxeko egoeran ze desberdintasun sakontzak ekarri dituen. Adibidez, ez da, ejemplu bezala jartzea ati, baina bai da egia testu inguru honek arriskoia ekartzen dituela. Orduan, egia da, emakumeen eta gizonezkoen berdintasunaren aldeko erronka hori Gipuzkoan aspalditik datorrela, urte dexente, aurrera pauso asko egin ditugula, eta nioan bezala ba, aurrera pauso horien artean importanteena orain dela gutxi aste pare bat onartu dugun emakume eta gizonen berdintasunako hirugarren foru plana. Hori horrek markatzen du pixkat, konsolidatzen du orain arteko lan guztia eta gero gainera baita ere urrengo urteak ongi markatzen ditu nere ustez. Lau ildo nagusi tinkatzen ditu plan horrek, lehenengoa da emakumeak ahalduntzeko helburua, bigarrengoa arlo ekonomiko eta sozialean ba, antolakuntza eraldatzea, guk uste dugu oinarrezko desberdinkeria daudela eta onarrizko desordeka dauzkagula gure gizarteak eta horiei aurre egin behar zaie modu kolektiboan eta orduan arazo estrukturala dauzkagu eta horrei aurre egin behar zaie. Gero hor tamalez egunero daukagun realitate gordina da emakumeen aurkako indarkeria matxista, horri ere espezifikoki planteamendu bat egin diogu gurean eta modu oso aurreratuan. Eta laugarren ildoa litzateke gobernu onaren inguruko jarduera. Eta azkenean guk esaten genuena zan, gure helburu nagusia zan, berdintasunaren aldeko politikak erakunde publikoetan modu orekatuan egitea lurraldean, eta udal batzuk dauketen tamainoaren gatik hortako restasuna daukate, baina beste batzuk herri txikiek, guk jarri genuen 10.000 biztanleen langa, ba hoiek zailtasun handiago dituzte. Eta orduan Foru Aldundiak egiten duena da, babesa eskaini, herri guzti hori eta esango honeke dozenaka herri direla Gipuzkoan, hoiei guztiei babes askentzeko jarduera martxan jarri genuen, esaten duen bezala orain dela 10 urte. Orduan, dira tokian berdintasun politika sustatzeko programak, eta hor guk garbi daukaguna da behar dutela programa horiek edapena plangintza serio bat eta koordinazioa baita, ez? Ekimenak ez daitezen barreiatu eta bata bestearen gandik alden du ez. Orduan, guk 2010-ean jarri genuen berdinbidean Gipuzkoa ekimena, batez ere, esaten nuen bezala, 10.000 biztanletik berako udalerriei, pixka bat, Foru Aldundiak babesa eskaintzeko eta elkarlan bat bultzatzeko arlo diferenteetan. Baina, nagusiki, esaten genuen pixka bat, udalak prestatu behar genituela berdintasun politikak sustatzeko, bai bere baitan da baita ere bere gizarteetan. Guk esango genuke oso balantze positiboa izan dela, gainera urteetan garatzen joan delako zenbait herrietan, ez? Pixkat zenbait esperientzitik aurrera, gero ja edatzen joan delako herri gehienetan, herri txiki gehienetan, eta hortik aurrera herri handienentzako ere 2012an okerrezalin manago jarri zen berdintasun unitateak lantzeko guneen ideia eta prozedura, programa berri bat izan zen. Kasu honetan esaten duen bezala, 10.000-tik gorako biztalea dituzten herrietan. Eta gero, orain gaurkoan aztertuko dugu, baina hemendik aurrera 2020-2022 legealdia bukatu arte, ba, programa berri bat martxan jarriko dugu. Ez da horren berria, hain zuzen ere, ba, berdinbidean bere momentuan herri txikientzako martxan jarri zelako, baina une honetan, ba, genero ikuspegia prozedura administratiboetan txertatzeko programa hori herri txikietan egiten zena herri guztietara hedatzeko ekimena eta alegina daukagu. Beraz, hori izango litzateke pixkat hemendik aurrerako erronka nagusia gure eskutik behintzat. Eta bukatzeko esan, ba,
gure lurraldea Gipuzkoa geroz eta berrintzaleagoa izateko eta Filik aipatzen zituen datu on ez nahi genituzken bezainoak, baina on horiek oraindik ere askoz ere gehiago hobetzeko alegin handia daukagula aurretik eta hor erakundeen arteko koordinazioa eta elkarlana funtsezkoa dela eta udalerrien protagonismoa gurean funtsezkoa da. Eta gure partetik behintzat esan hemendik aurrera Foru Aldundi honek jarraituko duela batez ere Mirenen lidergoarekin, baina jarraituko dugula interlokuzio horretan, baina guk nahi genuke erakunde osoa inplikatu lan horretan. Eta arduratzen bintzete nire konpromisoa adirazi, eta espero dut jardun aldi hauek ongi joango direla. Mi esker. Eskerrik asko, Marke Lolano jauna, gurekin izateagatik, horren repaso xea egiteagatik, badakigu, pandemiaren kudeak eta ez den beste ezertarako denborarik ez dela gelditzen egun hauetan, zoritxarrez, beraz horregatik ere bereziki eskertu nahi izugu, badelako, bueno, ba, etxe honen, erakunde honen, helburu eta irmotasunaren adierazle argi mila esker, Lolano jauna, gurekin izateagatik. Aipatu digu jadanik diputatu nagusiak, abian jartzen dugun ekintza estrategiko honek erroak sendoak ditula eta aspaldidanik gainera abian diren programen gainean eraiki dela estrategia berria. Beraz, eskarmentua ere hartu da kontuan, identifikatu dira behar berriak eta tresna berriak eta hoiek zabaldu egingo dira eskaintza osatuagoa eta eskaintza zabalagoa ere egitearren. Diputatu nagusiak esan du makina bat herrietan jadanik esperientzia hau egin dela eta nere datuak geizkiz badaude behintzat Gipuzkoak dituen 89 udaletatik 90%-ak jadanik parte hartu du neurri edo intensitate desberdinekin Foru Aldundiak eskainitako programa hauetan. Beraz, asko dugu ikasia ere bai eta orain da momentua estrategia partekatu horretan gehiago zabaltzeko oraindik. Hiru tresna nagusi dira gaur hemen aurkeztuko ditugunak, berdintasun egitura egonkorrak dituzten herrientzako berdintasun languneak izeneko programa, era horretako egitura egonkorrik ez daukatenek herri txikientzako programa Berdinbidean Gipuzkoa 2010. Urtean abia jarritakoa, eta hirugarrena, jadanik aipatu duguna, prozedura administratiboetan genero ikuspegia txertatzeko gaikuntzarako programa, lurraldeko udal guztiei zabalduko zaiena. Esan beharrik ez da, askotariko lurraldea da Gipuzkoa, eta beraz tokian tokiko errealitateari erantzuteko ahalegin handia ere bada estrategia hau. Berdintasun egitura egonkorrak dituztenen kasuan, esan bezala 2012. Urtean jarri zen martxan programa eta berdintasunerako languneak hartu ziren oinarri modura. Dinamika hori aspaldidanik zetorren, 8 urteko ibilbidean programak bide luzea egin du eta epealdi berri honetan are gehiago zabalduko da bere irizpidea. Berehala sartuko gara ikustera zertan datzan edo ze ekarpen egin duen orain arte programa honek, baina nahi izan dugu esperientzia zehatz bat ezagutzea. Eta usurbilera jo dugu, bideo batez ikusiko duzue, bertan zer kontatu diguten. Zurbe gobalak urteak damakizki berdintasun politikak lantzen, 2008 jo beharko genduke hasierak non kokatzen diren finkatzera, eta bueno, urte guzti horietan, bueno, udalak maila politikotik apostu oso indartsu bat egin izan du. 2016 irailaldean bueno, parte hartu nuenik lehenengo aldiz, Zurbilgo teknikari moduan. Zen, berdintasun teknikarien langunea deitzen zaion, teknikari zuzendutako langune batean, topagune oso garrantzitsu bat izan dela niretzat maila teknikoan, bertan bueno, berdintasun teknikaria zinguratu egon dugu naizelako. Trebakuntza prozesuak ere izaten dira, nik aipatuko dut zeharkakotasun edo maistremineko langunea edo prozesu horren helburua genero ikuspegia udaletako jardun osoan txertatzea du helburu eta
bueno, ordu asko osatua zegoen ikasketa prozesu horrek, bueno, beste teknikariekin elkarlanean aritzera eraman indu. Generoa bada gai bat sail guztita iritsi behar duna, eta gainea elkarlana egon behar duna, ez duna bateko besteak hartu behar, baizik eta ez bakoitza bere jakintzatik, o bere esparrutik landu behar duna. Hirigintza nik uste ulertu da nola oso gai tekniko bezala, eta neutroa izango balitz bezala, ez, eta herritar orok daki nola bizidun eiria, nola bizidun herria, ez aukerak eta ze mugak jatzeizkio eta ze behar dauzkan, ez, orduan, ustez beste maila batea jetxi behar degula eta generoa txertatzea esateko ezinbestekoa da. Generoa batzuk lotzen dute hirian, ba, segurtasunarekin soilik, baina ez da hori bakarrik, askoz ere transversalagoa da eta inkluso hirigintza planeamenduko erramintak eta nola iten dian ere hasi beharko dugu berpentsatzen nola balio diguten erraminta horiek edo ez genero ikuspegi esango nuke feminista hori txertatzeko, ez? Generoa zerbait bada edo izan behar badu, ni uste zehar lerroko ikuspegi bat izan behar du, gure udal politika guztik blaitzen ditun irizpide bat izan behar du generoa. Horretan ere bai bide bat hasita gaude, berdintasun sailarekin batera, eta hortan gainera ere, ez, ba, Gipuzkoako Foru Aldunditik bideratzen diren baliabide guzti horiek baliatuz, ez, ba, gurera ekarri, eta bide bat eginda gaude, barne mailan, baina uste dugu oraindik ere horretan gehiago sakondu beharra daukagula. Ba, teknikarien lagune horrek hori eskaintzen dugu. Bertatik ikasten duguna, bueno, ba, aplikatzeko aukera daukagulako, tresna berriak sortzen ditugulako edo hausnarketarako ba, lagungarriak izaten direlako, bai. Etengabeko prestakuntza baten bueltan kokatuko nukenik. Hau ez delako berdintasun sailaren erronka soilik, hau udal oso baten erronka da, eta benetan ba, politika oro, egitasmo oro, eta horreko umorez landu nahi baditugu, horrek formazioa eskatzen du, bai teknikariei, bai politikoei, bai zinegotziei, eta bueno, ba, bide horretan sakontzeko, ba, ni ustet udalok baliabideak behar ditugula, eta bueno, ba, gu behintzat baliabide horiek ba, jasotzeko prestutasun osoa daukagu. Gizartea eraldatzeko nahi batetik abiatzen ditugu, gure politikak ikuspegi eraldatzaile horretatik abiatzen ditugu, eta kasu honetan ere, zaintza benetan erdigunean jarri nahi badugu, horren inguruan ba, gogoetatzeko aldia ere bada ez. Hauek egintura egonkorra duten herrietan izandako esperientziaren, bueno, ba zertzela da batzuk izan daitezke. Usurbilgo kasua hartu dugu, lehen sartu irten bat egin dugu, esperientzia ezagutu nahi dugulako, gero sartuko gara nahi baldin baduzu maila xeheagoan programa bakoitzak zer ematen duen eta ze baldintza eta bitarteko eskintzen dituen edozein kasutan bueno, bidean hasi gara jadanik elkarlana, zeharkakotasuna, ikuspegia zabaltzea, prestakuntza, etengabeko prestakuntza, eta aurrera bidea. Usurbilgo kasuan behinipein, aipatu diren, hitz batzuen laburu bilduma edo egitearen. Baina gatozen, esperientzia horietan gehiago sakontzera, mai inguru virtuala, ezinbestean, ala eratu behar izan dugu, eta gurekin ditugu jadanik hiru solaskide, Usurbil bezala, berdintasun egitura egonkorra duten udalerriak dira, eta hitzartze honetan beren esperientzia ezagutzeko aukera nahi genuke izan. Maribillo, Joaristi Oiartzungo idazkaria egunon? Bertan zara, ez da? Osondo. Eta zurekin batera, bere tokian hori bai, Carmele Gomez, Maiko berdintasun teknikaria, ongi etorri zuri ere, Carmele? Eta irukoa edo osatzearen Ana Beitia, Elgoibarko alkatea, eskerrik asko gurekin bate egiteagatik, Ana, egunon? Egunon. Bueno, berela, oso ondo entzuten da, oso ondo ikusten zaituztegu gainera, eta pantalla inguru, mai inguru baino gehiago izango da, hemen izango duguna, baino jakin,
berdin-berdin, gurekin bat egin duten pertsonek parte hartzeko aukera izango dutela, utzia zuen gogoratzen zuei ere bai, txat sistemaren bitartez, zuen galderak egiteko aukera izango duzuela, saiatuko naiz, Neroni gero gure solaskidei edo helarazten. Programaren ekarpenetan sartu baino lehen, nahi nuke zuekin guztiokin lehendabiziko rondatxo bat egitea, zuen kasuan, tokiko erakundeetan, zuen berdintasun kontuetan lehentasuna zertan jartzen duzuen edo kontatzeko zurekin hasita iruditzen bazaizuana? Erekin. Bai. Bueno, ocho tapaban adetzen baina, ane bai, ez dakizu, aspaldi daukate, gizki pititxako izena, ero, bintzat, nik, zuzen, nik zuzenduta, ane, hemendik aurrera, ane, hortxe. Bai, bueno, baina, ane, kasutzen dut. Bueno, guk zer ikaten dugun da gartza, guztiko, bai, guk ja, ditu da, onkortzen nahi, eta gainera bertan zaude ja danik ane. Bai, vale. Zail estankoak ez eitxera, eta orduan berdintasuna ari gara atxikitzen beste zail guztietan ere bai zeharkotasun hori mantentzen dela. Eta, bueno, ba, gure ibilbidean, laugarren berdintasun plana daukagu ja martxan jarriko duguna, bueno, ja, dago behinbeineko zera erakustaldixa daukagu, eta ja, ba, behinbetiko laugarren plana agertuko jaku, baina ibilbide hortan, ba, ja, hasta emakumeen txokua jartzela guaz. Orduan, ba, badara maguz urte batzuk, eskarmentu hori daukagunak, baina, bueno, beti ere bai, ikasten eta bidian gauz, bai? Eta, bueno, gero, ba, gauza zehatzagoak kontoko dizkizu, eta bide ematen badia zuen, baina, bueno, hori da, ba, gutxi gora bera, ziginean gu teknikari gabe, ja, teknikari egonkorra daukagu, zaila ondo egonkortuta daukagu, eta zaila transversalidade hori kohesionatzen, beste zailekin kohesionatzen eta koordinatzen daukagun ibilbidea. Eta, bueno, ba, aurrera pausuak ematen, gure erronkak, dia, ba, berdintasuna, zail guztietan atxikita egotia. Zimendua jarrita eta hortik aurrera gero eraikitzen jarraitu. Ez da kasualidadea, figura desberdinak tokiko erakundeen kudeaketan parte hartzen duten, figura desberdinak zaudete ordezkatuta mai inguru honetan. Maribi, zure kasuan Oiartzunen idazkaria zara, eta Oiartzunen ere eskarmentua esperientzia handia duzue, lehendik ere berdintasun egitura egonkorrak dituzuelako. Une honetan, lehentasunak, fokoa, argifokoa, non jarrita duzue? Bueno, nik usten dut urte batzuk dara matzagun herrietan gutxi gora bera mezua berdintxoa izango dela. Ezta, esan nahi dut Elgoi Barko alkateak esan duen bezala, egonkortzea dela momentu honetan erronka, Oiartzun hasi zen 2008an diagnostiko bat eginez, hor egontzan 6-7 urte bai joko ez sexistai buruz, berdintasunaren inguruko lanketa zehatz batzuen inguruan lanean. Gehiago, kaleko islada dituzten jarrueretan eta eragina eginez eta bar, nolabait hurbilketa fase batean sartu zen,
eta 2005ean pixka bat berdinbidearen aroarekin bat eginez ere basortzen daia nolabait saila, berdintasun saila eta teknikaria kontratatzen da 2017an. Hor nolabait izena jartzen dugu eta ardura jartzen dugu. Ardura nolabait beste guztiak bultzatzeko zeren garbi dugu hau transversala izan berdula eta zentzu horretan ba, erronkak berdintxua dira. Egonkortzea, sail guztietan nolabait txertatzea filosofia hau eta egiteko modu hau eta eraberean ez galtzea kaleko ba, movimentu feministarekin eta elkarlanerako bueno, bideak indartzea ere bai, ezta? Orduan, nik usten dut dena gaudela urbiketa fasetikan jauzi fasera jauzi ginean eta orain hori egonkortu egin berdugula. Bide horretan ere EPK eta pausoz pauso aurreko aldietan egindakoa sendotu eta aurrera begira, bueno, ba erronka berriak ere jarrita eta horretarako bitartekoak eskainita beste figura bat ere bada aipatzen ari gara berdintasun egitura egonkorrak dituzuen udalen kasua edo esperientzia ezagutzen ari garela eta hain justu berez Zumaian Karmelezu berdintasun teknikaria zara. Zure eguneroko lanean, zure erakundearen, zure udalaren kasuan, lehentasuna aurrera begirakoa bat egiten duzu, Elgoibarren eta Oiartzunen esandakoarekin? Bai, egia esan, ezer berririk esateko ez, egia esan, zehar lerrotasuna bada garrantzitsua udal barruan, eta, bueno, esan beharra da, udalak arkuzula kompromisoa nolabait, ja, aspaldi, berdintasuna garatzeko, eta bar, bai, ba, zehazki, 2010ean ja sortu zen saia bea, herriko emakumeek indarra egin zutelako bere garaian, nolabait sortzeko, diagnostiko batekin hasizian eta bueno, ba gero ikusi izan, ba bueno, ba berdintasun plan egiteko beharra bazegoela eta bueno, horrekin lotuta ja sortu izan saia, nere kontratazioa eta esan beharra da, ba konpromiso hori irmoa da kala udalak beak, bai? Nolabait zehar lerrotasuna ere, ba lantzeko eta adibidez, ba, Maribik esan duen bezala, eta niretzat baita ere funtsezkoa dana, mugimendu feminista aztu gabe, herriak beak, bai, zer esan da hundia da, kalako, eta bueno, ba, beti ere, ba, hori kontuan izan da, gure eguneroko jarduera hortan, nola baita zateko. Zehar lerrotasuna ulertuta estrategia bezala, udalaren zat. Eta nolabait hor, elburu nagusia izango litzake azken finean, ba, bueno, ba, udalak duen egitura estanko hori nolabait apurtzea, eta bueno, ba, genero ikuspegia txertatzea, ba, udal zail desberdinetan. Pizkanaka, pizkanaka, konstiente izan da, ba, bueno, ba, ez dala prozesu erresa ere, baina bueno, ba, hortan gabiltza da. Bai? Pizkaba laburtuta, badakik, esteok, ja, esan duela. Eta gainera askoz denbora gehiago behar izango genukeela, benetan urte hauetan guztietan egindakoa xexe ezagutzeko, baina gutxienez hartzelada batzuk eman nahiko genituzke, bueno, ba oraintxe bertan ikusten ari diren beste udalen esperientziarekin seguru bueno, ba txertatzeko modukoa delako eta elkarrekin ikasteko modua ere badagoelako. Hain justu ere hori eskatu nahi dizuet, eroi galdetu nahi nizueke. Bakoitzak bide propioa daukazue, zuek beste inork baino hobeto ezagutzen ditu herri bakoitzeko beharrizanak eta estrategiak eta hala ere diputazioak eskainitako marko orokor honetan ere parte hartzen ari zarete, zuen ustez diputazioaren laguntza edo bultzadarekin aritzeak zer eman dizue? Lehendik zenuten estrategian ze ekarpen egin du programa honek? Hartu hitza nahi duzuen bezala. Olakoetan arriskua dago inork ez hartzekoa, osake bestelanik eman egingo dizuet, ane, zuri emango dizut, eta gero segizuek zuek elkarrekin, bai? A ber, ni pentsatzen dut, zentzu honetan, gure barruko zeharkotasun hori lotzen dugun, ero lotzia nahi dugun moduan, ba, beste udalerri batzuekin eta beste egoera batzuekin lortzeko zeharkotasuna hori, ero kohesio hori, ero koordinazio hori ematen digula aukera hori eitzeko, bai diputazioak antolatzen dituan, ero laguntzen dituan, ero bide laguntzen dituan azken finean bide haue guztiek, ez? Laguntzen digute benchmarking hori edo saiakera hori eitzen, ez? Ez gara bakarrak daudenak hemen,
igual, eukiditzakegu erronka antzerako berdintxuak udalerri desberdinek, edo hainbat udalerrik, eta beste batzuek diferentziak. Eta, bueno, ni pentsatzen dute aukera hauek aprobetsatu behar ditugula, bai, lurralde mailan, eta bai, ba, beste maila batzuetan ere, bai. Ez bakarrikan barrurako sako emuz, ez? Sino kanpora begira ere, bai, beste herri batzuen esperientziak eta ikusitza, eta, bueno, nik pentsatzen dut aldundiak edo diputazioak ematen digun aukera, hortan ere bai badagola. Eta, bueno, ba, horietariko bat ikusten dut, guretzako oso importantia izaten dela, beti, batez ere herritarrekin ero, herritartasunekin zerikusia daukaben erronka hauetan ero, bide hauetan ero, lan hauetan, ba, beste udalerri batzuekin ere bai parte hartziak, ez, ero, bentsate parte katziak ba, diputazioan bitxartez, ero, ero dana dalakoan bitxartez. Mm-hmm. Eta, bueno, aportatzen diguna bai. Bakarka baino, elkarrekin neurri batean, gutxienez. Beti hobeto, beti hobeto. Elkar ezaututa, eta zer beste zenbait tokitan zer egiten ari den, erakusleio horretan ere, bueno, parte izaten, ez? Hartzen eta ematen. Maribi, zuen kasuan, zer ematen du, edo zer jaso duzue, bide honetan elkarrekin aritze hontan? Bai, nik uste dut garrantzia handia izan zula hasiera, ezta? Guk ez gendun teknikaririk eta gai honen inguruan egin nahi izan, bazegoen borondate politikoa zerbait egitekoa, baino etzen ikusten nola bideratu edo nola egin hasiera behintzat. Eta berdin bidearena egia izan formakuntza mailan eta bueno, laguntza handia izan zala. Bueno, anak esan duena aparte esango nuke, gizarteratzeko ere balio dezakela elkarren arteko lan hori edo Gipuzkoako udalerriak bageunde edo bagaude nolabait jauzi hori emanda eta berdintasuna gure jardunean txertatzeko bidean, ba, horrek ere balio dezake aldundiaren laguntzarekin gizarteratzeko. Zen gizartean ere bueno, sensibilizazio maila desberdinak daude, dudarik gabe gai guztietan, baina honetan ere. Eta orduan denak ari garela balio dezake gizarteak ikusteko pauso honek ez dakala atzera biderik eta aurrera bakarrik egin daitekeela. Uh-huh. Adibide argia da, edozein kasutan, bueno, ba, batera egiten den hori eta batera egiten segitzen dena urtez urte eta gainera urtero ere erronka berriak ezarrita. Teknikari modura duzun eskarmentutik, Karmele, zure ustez zer ematen du? Egia esan, emaitza horiek edo bi multzotan banatuko nituzke. Alde batetik teknikoki, ez da? Ba, bueno, berdintasun politika indartzeko aukera eman digulako, eman didalako, nolabait esateko. Arloa ikusarazi, udal barruan, eta beste kokapen bat lortu, ez da? Ba, bueno, ba, senduagoa, bai? Lantresnak sortu ditugu, elkarrekin baitare, egunerekoan laguntzen digutenak baitare, ba, bueno, pixka bat nola jardun, bai? Gurian, eta gero edukiak praktikan jartzen ere nolabait esateko lagundu digu. Azken finean horrek ekarri du ba, teknikarion alduntzea eta ikasketak barneratzea. Orduan, bai, hori teknikoki. Eta gero norbanako mailan, bai, ba, nire kasuan, ba, bueno, ba, azken finean prozesuak lagundu dit nolabait profesionaltasun eta arduraz jokatzen. Orokorrean, izategia ba, beldur batzuk hor buruan dazkasunak, ba, bueno, ba, beste saien gana jotzeko momentuan, eta ba, bueno, ba, pixka bat ba, indartu eta azkenian ba, arduraz jokatu eta profesionaltasun hori edo, bai, bidera zi, antigaren. Eskatu nahi dizuet atzera begiratze honetan ikusten ari gara eta orain arte abantailez eta ekarpenez galdetu dizuet eskatu nahi dizuet aldala ekintza edo aurrera pausu horiek zertan gauzatu diren azaltzea, hau da, egindako bide honetan ze aldaketa sumatu duzuen edo ze pausu berri eman duzuen beste ontzat ere interesgarri edo izan daitezkenak partekatzea mereziko luketenak. Neu hasiko naiz berriz ere. oso txukun eta oso formalari zara bai. Zordena hartzen da, eskerrik asko. Bueno, ni pentsatzen dut, betxu gurian pasauden gauzen, eta, oza, gauza honenetariko bat izan da
antolakuntza berri bat sortu dugu udaletxean, bai? Eta hor partekatu ditugu, oza, lehen geneuzkan zail guztiak oin bat egin ditugu, lehen oso estankua zian zail hoiek, egin ditugu zeharkatu, ero, transversalizau, ero, olako zehose, eta hor bide hortan egin duguna da guk hiru arlo nagusi markatu ditugu, bai, gure ibilbidean eta egin ditugu gauzetariko honenetariko bada, osea gauzetan honenetariko bada. Eta da hiru sail orokor nagusi edo hiru arlo nagusi markatzea, bai, izan dira herritartasun, antolakuntza eta bueno, lurralde eta hoiek ba ikusten duzu, ez? Ba, lurralde baten antolakuntza berri bat herritarrentzako antolatuta daukagune, bai? Eta guk herritartasunen sartuta daukagun berdintasun arlo hori nahi duguna da zeharkatu beste antolakuntzakin eta lurraldekin eta hoiekin batera ere bai. Baina bueno, ibilbide bat markatu dugu eta zeharkotasun hori markatze aldera oin ikusten dutela gainera idazkari bat hemen gehien kostatze jakun arluetariko bat da antolakuntza arlua, bai, oartekaritza, ero idazkaritza, ero hoiek dira arlo batzuk, ba, beti zeharkotasun hortan, ero herritartasunekin zerikusia daukaben beste sail hoiekin, ba, pizkate, ez dian agai transversalak edo, eta ni pentsatzen dut, ibilbide hori hasitxe daukagula, eta hori izan dela gure gauzetariko bat, urtietan lortu dugunetariko bat, ez? Eta, bueno, ba, undio badapa, ibilbidea itxeko ere bai, ez da? Baina, bueno, ba, egin ditugun gauzen artian, ba, hori da bat importantien, tarikua pentsatzen dut nik, ez? Hori pizkate, ikusgarrixak izan daixezen, zai guztiak eta bise mitxartian, berdintasuna ere bai, eta atxikitu zail guztietan, baita antolakuntzakoetan ere bai. Maribik, barre txikia egiten duzu, baietz esaten duzu buruarekin, baietz, hain zuzen ere kostaiken dela hori? Bueno, gertatu zen berdinbideako lehendabiziko jardunalditako batean idazkaria ginela, herri txikitakoak, ni igual izango nintzen herri handienetakoa, eta resistentzia handia zegoen. Resistentzia handia zegoen eta eragusita hor teknikaria, aldundia jarritako teknikaria izugarri ondo aritu zen, zeren bere ala moztu zigun, esan zigun, aber, zuek legea betetzeko eta bere betearazteko zaudet, ez da? Eta legea zergatik ez dizute betetzen. Eta, garo, hitz egin du guztiak horrela, hau zabalik. Horren aurrean, ez dago idazkaririk erantzuna izango duenik, eta nik dut bide, idazkariekin azteko biderik onena hori dela. Legea bete berdula. Hortarako gaude idazkariak, baina pentsatu behar da ere ez gaudela, ez garela horrein grisak. Baditugula tarteka ere, kolore batzuk ere baditugula, eta nire usten dut lortzen bada, eta hau da parentesi bat. Lortzen bada nola baite idazkariak empatizatzea edo kolaboratzea edo sinergia baten barrenean sartzea gainerako teknikari egin eta asko aurreratuko dala. Baina gurea da legea bat eraztea eta gure lekutik mugitzea asko, mugia eraztea asko kostatzen zaigu. Bueno, edo zein kasutan, edo barkatu, bai Maribi, edo zein kasutan, jendea galetzen ari zaigu, edo bueno, komentarioak eta iristen direnean, eta bueno, ba, gehien kostatzen dena hori ote den gero begiratuko dugu. Ze galetzen zaigu aber zein den, bueno, gainditu behar izan duzuen koskarik handiena. Edo zein kasutan, aurrerapenak lortutakoaz galdetu nahi dizut zuri ere Oiartzunen aipatu diguzun lehen momentu horretatik ona bidea luzea egin duzuelako. Bai, nik igual hiru multzotan jarriko nituzke egin ditugun lan zehatzak, bat datuen desagregazioa zabaltzea, hori gabe ez dugulako benetako arlotan edo egin beharreko lana zein dan eta barre zehaztea, orduan hori importantea da, zabaldu zitzaigun modua eta hori jarri gendun martxan. Gero bestea da formakuntza. Nik neuke formakuntzaren garrantzia jabetu nintzen hola kolpez, ureta gero hori manitz bezala esan hori baipa. Hemen badugo lan handi bat egiteko eta egintzan bai zinegotzien artean, bai teknikarien artean eta bai administrarien artean. Guztiekin egin dira formakuntza saioak. Eta hirugarrena izango litzateke adibide txikitsuak eta pauso txikitsuak hasten ematea. Eta horiek adibidez kontratazioan emanda, oso pauso txikiak dira, baina plego batzuk lantzea
era berean juridikoki berme guztiarekin ez direna aulak bihurtuko edo behartzen zaitu zuhurtzia zere jokatzera eta bueno ba emaino eman ditugu pausotxo batzuk eta hor daude adibide batzuk ba ongi sentiarazten dizutenak ere bai zeren ikustezu benetan ez dela teoria bakarra praktikara ere eman liteken kontua dela, ezta? Txikiak izan nahi ere ze garrantzitsuak diren lorpenak, ezta? Bidean nolabait indartu ere egiten dutelako apustua bera, ezta? Pauso txiki edo handiak Zumaian, Karmele? Bai, elkarlanean aritzearen abantaiak orokorrien nik igual baita ere irutan banatuko nituzkea, ezta? Berdintasun teknikarion aldaketa ekarri du, nolabait prozesuak beak, bai? Norbanako mailan eta bai profesionalki, bai? Alduntze prozesu bat emanda, guregan berdintasun teknikario beintzat hor parte hartu dugun no, bai? Nik uste dut hori pairatu degula, ezta? Edo ikusi degula, alduntze bat izan degula guk geu ere eta gero horrek ere lagundu digula udalbarruan, aliantzak bilatzen, beste departamentukin, eta, pixka bat, bai? Estrategiak eman dizkigu baita ere, nolabait gure, beto jarduteko, orokorrian esan. Gero, elkarlan horrek ere, ekarri digu, teknikarion figura nolabait indartu, eta bestea aliberean, ez da? Elkarri nola lagundu diogun, eta bar, bai, denon artean ere ikitzen ibili gara, une oro, lantresna berriak sortzen, eta horrek ere lagundu du, ez da? Prozesuan, eta bukatzeko esango nuke, lan bateratua egin behar dela, azken finean, Gipuzkoa mailan, eta onuragarria dela, azken finean, Aldundiaren bitartez, danok ere, biltzea, nolabait esateko, eta nik uste dut, prozesua elkarlan hori gabe ere ezingo litzatekeela nolabait garatu, nolabait esateko, osea, nik horren beharra ikusten dut, eta uste, abantaia ondila dela, danok bat egitea, hortan. Aipatu duzue, ane zuk esan duzu, idazkarian, gakoa, ez da, nola baita esatearen, edo ze garrantzitsua den. Eta horren arira, jakin nahi nuke, zein den gehien kostatu dena, zein den zuen ustez pieza gakoa, urtez, urteko aurrera bidean ez gelditzekoa. Zein den zuen ustez gakotzat eman daitekeen pieza baldin bada bakarra, ze agian elementu gehiagoren batura ere bada galdetzen digute, oso ondo orain arte egindakoa, baino zein izan da zailtasunik handiena? Ni pentsatzen dut, batez ere antolakuntzakekin zer ikusia dauka bena. Guk antolakuntza bezala ulertzen ditugunak, ez? Esaten dizuen moduan, azkenean herritartasunekin zerikusia dauka benak ero herritartasunen dauden zailak, kulturak, euskerak, berdintasunak, kirolek, horrek badauka berdintasun hori atxikituta, barnian dauka eta nolabait zarkotasun hori naturalki eruaten dabe. Baina gero beste antolakuntza sailean dauden beste sailek, sekula ez dut beste sail esan, hola, adibidez arteko arixek, idazko arixek, eta hauek, euren barruko lanian, ero, ni pentsatzen dut zailtasun gehiago dazkatela, hasta euren laneko hizkuntzan. Zeharkotasun hori berdintasunia mantentzeko, ni pentsatzen dut askozekin zailagoa daukabela, ero guk ikusten diegu, ez daukabela inbesteko barnera, inbeste barneratuta hori, ez? Euren erronketariko bat izan biako zan, berdintasun hori atxikitzia, bai? Bai, genero ikuspegi hori barruan ikitzia, bai, izkuntzana lortu dugu moduan, ez? Hori ere bai, barneratuta ikitzia egunerokotasunian, eta ni pentsatzen dut hori dela zailtasunetariko bat, baina dano daukaguna gure egunerokotasunian, eta batez ere ikusten ditugunak, olako ekintzetan,
hola, gauza potoluekin zer ikusitza daukabenak, ez? Ba, pentsatzen duguna, ba, lege kontuak, ero diru kontuak, ero plegu berezi batzuk ataratziak, ero, oiek, ez? Eguneroko antolakuntzan zer ikusitza daukabenak, zer, zerbitzuetan eta azkenien dipintzatzen du barneratuta daukagula, baina beste antolakuntza horietan, ba, pizka gehiago gustatzen jaku, ez? Denonak diren, baino inorena espreski ez dena hori ere nola eraman eta nola guziona benetan bihurtu, ez da? Mari... Hori da, zeberdintasuna finean denona da, ere bai, ba, izkuntzan esaten da moduan, ez? Ba, ontan ere bai, ba, ba, horrek ikusten dituaz, nik, zailtasunak horri ikusten dituaz gehien bat. Maribi, zuen kasuan, oi hartzunen, bat egiten, zuenekin? Bai, a ber, pentsatu behar da, olako... mentalidade aldaketa bat ez dala egun batetik beste ematen. Hori da. Hornituta egon berdula, norberak sinistuin berdula, zeren lan gehiago dakar. Ezin gara momentu honetan ezin dugu hori esan gabe utzi. Kupleguak ditugu, adibidez, kontratazio kupleguak ditugu, eta bueno, nahiko harin kudeatzen ditugu, obrak diala, zerbitzuak diala, olako gai bat uztartzea, dudari gabe, buruhauste handia da. Gainera inork ez dugu erakutsi. Asmatzen ibili behar dugu, ez dagoelako adibiderik ere. Oso kurioso da, gai honetan, gai askotan, zer egiten dugu txikiako ertainak, ba, udala handiei kopiatu, gauza dian bezala, imitazioa, betidanik asmatuta dagoena, ez da? Baina honetan ez dago nor kopiatu, ia, orain bai, bai, aldundiak ere, eta batez ere hor badaudelako teknikari bat, beste inor baino aurreratuta dabiltzanak, eta sortu dituztenak tresna batzuk. Orduan, dudarik gabe honek lan gehiago suposatzen du. Guri, adibidez, oso ondo etorri zitzaigun, 2007 legealdian parte hartzearekin egin den dula horrelako zerbait. Hau da, nahi izan zen parte hartzea txertatzea udal funtzionamentuan. Eta orduan, han egin den duen ibilbidea, ba, bueno, honetan ere antzeko zerbait egiteko eredua hartu benduen, eta ia esateko badugu oraindik antolamentuan hobetu beharra, baino ari gara gauza txikiak egiten, eta gauza txikiak egitea berriro diot, kriston ilusia egiten du. Ikusiten direlako emaitzak. Esaten ari dira, zuek ez duzu ikusi, honek bakarrik ikusi dut, ja denbora adierazten ari dira, konturatu gabe aurrera egin dugulako, eta oso denbora gutxi dugulako, baino oraintxe gaurko aurkezpenarekin abian jartzen da epealdi estrategiko berri bat, nola baita esatearen, 2012 bitarte, 2022 bitarte honetan, egingo den estrategian txertatzen da programa berria, berritua ere bai, ze erronka jarriko zenukete? Zer lortu nahiko zenukete edo epealdi berri honetan nun duzue, bueno, jomuga jarrita, elkarlan honetan? Zurekin hasita, Ane? Baita, ni berriz ere zeharkotasun hortan jarriko neuke. Ni ja gurian atxikituta dazkagun beste horietan, eta bueno, ba ia ber lortzen dugun atxikitzia eta berdintasun hori behintzat eukitzia barneratuta, ba, beste antolakuntzako zail guztietan ere bai. Eta, baina norbaitak hasitza, ez dut idazkarietan bakarrikan laganai hori, baina bai, ba, transversalitatea hori lortze aldera bai. Eta bueno, ba, barneratu, ez? Diputatzen da otor barneratzea da pagula, erronka gisa. Urrengo pausuak beraz hortik joango dira zuen kasuan, oi hartzunen, Maribi? Bueno, nik Anek esan duena konpartituta eta motzean emaitzak ikusi nahiko nituzke. Uste dut gizarteak ere emaitzak ikusi behar dituztela. Enpresak, bizitaziotara aurkezten direnak emaitzak ikusi, osea, gauza konkretuak ikusi behar dituztela. Orduan, emaitzak ikuste horretan uste du laguntza behar dugula, kontratazio arloan, diru laguntzetan, oposaketetan, guztioietan, berdintasunaren alde praktikoa guztiak ikusi dezagun, eta berriro ere gizarteak ere antzeman dezan, benetan ari garela. Barrura begira eta kanpora, eragin bat eta inpaktu bat ere sortu. Zumaian, erronka nagusia, Karmele, bat bakarra ipatzekotan? Nik jarriko nuke berdintasun teknikarion sarea indartzean nolabait esateko estrategia indartzeko Gipuzkoa mailan. Azken finean, udal gehiagok parte hartzeko, eta bueno, azken finean, pizka bat, saretze prozesu horretan, bai, onditzen juteko. Eta bueno, hori izango litzake nire aldetik, garrantzitsuna, behintzat, bai, danok bat egiteko.
Ba, seguru nago erronka horiek ere eta zuen eskarmentua ere partekatzen dutela ikusten ari diren beste zenbait tokiko erakundetatik eta espero dut zuen gogoeta hauek ere balekoak izatea gaurtik aurrera abian jarriko den prozesu honetan elkarrekin aurrera egiten jarrai dezagun. Elgoibar Zumaia Oiartzun, Ane Beitia, Carmele Gomez, Maribel Joaristi, mila esker gaur goizean gurekin izateagatik eta eskerrik asko. Orain arte egindako lanaren berri emanez, aurrera begira egitekoa ere oso bide animosoan eta positiboan jartzearen eskerrik asko, hiruroi, eta hurrengor arte. Zueri, eskerrik asko. Agur. Buelta egingo dugu, mila esker, buelta egingo dugu, eta buelta egiten jarraituko dugu Gipuzkoan barrena hasieran esan dugu askotariko errealitateak ditugu, askotariko udalak ere badira gureak guztira, 89 gara, eta 90%-ak jadanik parte hartu du, Foru Aldundiak eskaintzen dituen tresna eta programa hauetan, erritmo eta intentsitate desberdinez. Zenbait udalerrietan, nik esan beharrik ez dago, berdintasun egitura egonkorrik ez dago, normalean herri txikiak direlako, 10.000 biztanletik bera, diputatu nagusiak esaten zuen bezala hortxe jarri zen langa, eta horietarako 2010. Urtean abian jarri zen berdinbidean programa. Herri ez haundi, hoietan bidea nola egiten ari den ere ezagutu nahi dugu, berriz ere beste hiru lagun elkartuko ditugu jarraian mai virtualaren inguruan, baina aurretik sartu irtena egingo dugu, kasu bat ezagutzeko, eta oraingo honetan Zizurkil aldera egingo dugu ondoko bideoan. Berdinbideanen Zizurkil 2013. Urtean sartu zen. Garai hartan sortu zen Zizurkilen hemen berdintasun saila. Garai hartan udal gobernuak erabakizun parekidetasuna agendan txertatzea, eta esan bezala, bueno, nik sail desberdinak ematen itun, eta errebotez iritsi zaiten berdintasun gaia. Hasiera batean zaila intzi zaiten, dena berria zalako niretzako, baina bueno, pixkanaka ikusi genuen beharrezkoa zala nolapaiteko aholkularitza bilatzea, eta bueno, gure helduleku nagusia berdinbidean izan da zentzu hortan. Iristen zarenean olako historia batera galduta iristen zarela. Nire kasuan behintzat, ni honea etorri naiz, osea, sartu naiz udaletxean hezkuntzatik. Trajektoria feminista badaukat, urtetakoa, baina pedagogian. Klaseak emateko gogoa ematen dizu, eta hori ez da terrenoa, terrenoa beste bada. Ordan berdinbidean ekortan, nik uste dut laguntza ematen duela, eta gaina horratzean zaudetela, edo daudela denbora guztia, ez da? Buruan, burutik pasatzen zaizu edo zen gauza, nik hau egingo nuke, posea egingarria dan, ez den egingarria. Hasiera batean, emakumeekin zerikusia zeukaten ekintza soltek antolatzeko gaitasuna gendun eta hortik abitu ginen, ez? Baina ikusi dugu urte hauetan, prozesuak sortzea oso garrantzitsua dela, horrek ematen dizula ibilbide bat, eta urtien poderioz prozesu horiek sendotzen diela, eta gauza desente lortu daitezkela modu horretan, ez? Eta nik uste hori dela batez ere berdinbideanek erakutsi duguna urte hauetan. Eta gero iritzi zait oso interesgarria dan beste gauza bada, esan bezala sare bat sortu da, ez? Eta hor foro badago, ez? Eta horta jutegea beti referente teknikoak eta referente politikoak. Bakoitzaren esperientzia entzutea eta pentsatzea, jo, hau, nire herrian egingarria da, oso importantea da. Eta nik uste importantea dela sare horren parte izatea, eta bueno, horrela berdintasun politikak norabide bat daukate Gipuzkoan, eta bueno, nolapait ere bai ekartzen dituzu zure herrira, ez? Eta gero beste gauza oso importantea ikasi duguna da, berdintasuna ez da lasail bat, ezin du lasail bat izan, zeharkakotasunean lan egin behar dugula bai edo bai. Orain daukagun erronka potente bada idazkaria jubilatu egiten zaigu, eta idazkari berri bat etorriko da. Orduan oso momentu ona da
bueno, Pastako berari formazioa emateko, berak eramaten dituen gauza guztietan eta eginkizun guztietan genero ikuspegia txertatzeko, eta orduan ere zabaltzeko, ba, nola baita esateko erakunde guztiari. Torkizunari begira, eukiko genuken beste erronka da lehen aipatu detena, eta da protokoloa zabaltzea. Benetan, protokolo txiki horretatik egitea protokolo erabilgarri bat, azteko ez hor idatzita egongo dan zerbait, eta momentu batean zerbait gertatu ezkero, basare bat jartzen dana martxan, eta denok dakigula ze paper bete behar dugu. Eta gero, bueno, beste erronka balditzateke formazioa. Formazioa bai politikoena, zen azken finean politikoak, gauden politikoak oain dela urte bete sartu ginen, hor nik uste dut jende guztia sartzen dela borondate oso onarekin, baina gero jarrera oso desberdinak daude eta jarrerak landu behar dira. Orduan hori alde batetik ikusten dugu eta beste batetik ba, teknikarien formakuntzarekin jarraitzea ba, eta bueno, dauden langileekin aber noraino iristen geran. Eta noski hau guztia egiteko ba, berdinbideanen laguntza eta berdinbidean ondoan edabintzat paraleloki gurekin ibiltzea ba, beharrezko ikusten dugu. Azkenean ba, sortzen diren zalantzak, planteamentuak, urteko plangintzak egiteko aholkularitza hori ematea ba, ezinbesteko eritzen zait. Neri gozat iruditu zitzaiten herri txikiak biltzearen kontua. Esango nieke hurbiltzeko. Zer eskintzen duen zehatz mehatz, tresnak, bestelako laguntzak, baina baita ere, zer nolako ekarpena egin dezaken eguneroko lanean, hain haundi ez diren udal horietan laguntza, euskarria, prestakuntza, elkar hartzea, eta pausu txikietan bada ere, aurrera egiten jarraitzea. Hoiek, orain arte jasotako batzuk, baina kasu zehatz gehiago ezagutzera, joko dugu jarraian, mai inguru, mai virtuala izango bada ere, herri txiki hoiekin ere edo hain handi ez diren herriekin, berdinbideanen esperientzia eta eskarmentua dutelako, eta gurekin ditugu jadanik berriro hirukotea osatuta, Agurtzane Zelaia, Saiatz Mankomunitateko lehendakaria, Agurtzane, egunon? Egunon. Ongi etorri. Tere Soto, Anoetako kultur teknikaria, Tere, kaixo egunon? Ezakit ondo entzuten zaizun, Tere, baino... Bai? Orain bai, oso ondo. Lehen momentu baten utxe egin dit niri behintzat. Eta azkenik Pilar Legarra, Asteasuko alkatea, Pilar, ongi etorri, egunon? Egunon, egunon. Egunon. Ba, aurreko mailan aipatu diren hoiek ere lapikoan sartuko ditugu, baino bereiziki zuen egunerokoan egin nahiko genuke oraingo honetan sartu irtena edo zehaztasun gehiagorekin ikusi, baino abiatu aurrekoan abiatu garen bezalaxe abiatu nahiko nuke. Hain zuzen ere zuei galdetuta zein lehentasun dituzuen gizon eta emakumeen arteko berdintasun arloan zuen eguneroko martxan eta tokian tokiko errealitateari erantzuteko. Zurekin hasita Agurtzane, iruditzen baldin bazaizu, zein lehentasun duzu, eh? Ba, guk lehentasuna beti ezkidetan eta zaintzan jarri izan dugu hasieratik. Eta horrek ematen dugun frutuekin egia guain ikusten, baino ba, 1985-etik ja hasi zian emakume batzuk elkartzen hemen. Uh-huh. 2003, ba, bueno, ja sartu zen enpresa bat, ja bertako etxezetxeko langileena, bueno, ja ibilbide bat badaukau, ba, nire esperientzi pertsonala kasu asinitan 1985-eko zea eskulanetako elkar gune horietan, eta gaur egun naiz herriko alkatea eta Mankomunitateko lehendakaria esne ibilbide bat indeu. Eta, bueno, 2008-tik aurrera berdin bidean martxan jarri zanetik, ba, programa asko eta asko inditugu behin aholkularitzakin. Eta, ba,
Hortan goaz. Hor jarrita fokua nola baita esaterren aurrera begira eta lehentasuna hori garatzen. Tere, Anoetako kultur teknikaria zarazu eta berdintasun egitura egonkorrik ez dagoen kasuetan, alaxe kudeatzen dira, berdintasun gaiak, politikak eta planak ere bai. Zuen herrian nun jartzen duzue lehentasuna berdintasun kontuetan aurrera egitekotan? Bueno, momentu honetan, ari gara lantzen indarkeria sexistari aurre egiteko protokoloa, hori da gure lehentasuna. Asuntua da, bueno, pandemiaren kontu honekin, zaila izaten ari zaigu oso, batez ere parte hartu behar dutelako herriko eragile eta parte, ertzaintza, osasun zentroa, eta hoiekin oso zaila izaten ari da aurrez aurreko bilerak egitea. Ordu, bueno, zailtasunak izaten ari gara, baina bueno, aurre, hala edo nola, aurrera egiten ari gara eta bueno, hori da gure lehentasunetako bat. Bueno, argi dago lehentasunak aipatzen ari baldin bagara, bueno, hortxe daukagula, ez da? Testu ingurutik kendu ezina baita bizi dugun egoera eta horrek ezartzen dizkigun, bueno, bete behar berriak, erronka berriak, behar izan berriak ere bai, eta horren aurrean erantzuteko gaitasuna ere izatea. Hori, haundia la txikia izan, berdin da toki guztietan, antzera gabiltza, ez dakit herri txikien kasuan behar bada geixiago edo, Pilar, asteasun kasuan hori da? Bai, bueno, ni 2011 ezkero nago udaletxean eta ni gure programan barne garbi geneukan berdintasunaren gaiari heldu behar zitzaiola. Instituzioetatik ere irutze zait asko dakagula egiteko. Hasiera batean, bueno, berdinbidean sartu ginen 2011an eta bueno, orain bat lan ildo lantzeko proposamenak zeuden. Hasi ginen emakumeen alduntze prozesuekin, hainbat urtetan landu genuen gaia hori, hainbat tailer eta formakuntzak saioak eta ere egin zian, eta bueno, emakume taldea pixkateratzea ere lortu zen horren ondorioz. Gaur egun eta 2018 eskeroztikan aigea pixkate beste programa batekin, eta da Asteasuko Gaztekin indarkeria matxistaren prebentzioa lantzeko prozesua aurrera eramaten. Oso prozesu interesgarria izan da, oso arronago egindako lanketarekin, bati bat asko lortu degulako mutilak hurbiltzea. Eta hori badakigu denok ze zaila denez, eta garbi dakagu baita ere, pues, denok jakitun gara ez, zenbat eta gaztego dira lageo eta gehiago emakumeak indarkeria jasotzen ari direnak. Orduan, gazteekin hori lantzea oso garrantzitsua iritu zitzaigun, eta prozesuak alaxe erakutsi digu ere. Eta horretan ari zarete, bakoitzak bere eguneroko realitateari erantzunez, egitura egonkorrik gabe, baino aldi berean, berdinbideanek eskintzen duen laguntza edo soporte horretan ere, palanka eginez, ekintza eta ekimen berriak ere abian jartzeko. Zizurkilen kasua ezautu deunean eta esaten ziguten, hor ondoan, paraleloan doala edo sentituta, batzuetan ispilulana egiten ere, bueno, zer den, zerresten, aipatu diguzu, zure kasuan agurtzanen, pertsonalki ere bai, ibilbide horretan pausu asko egin dituzuela. Zuen ustez zertan aldatu du, zertan lagundu du honetan parte hartzea zuen politiketan? Alegia, berdinbideanek eskainitakotik ze ekarpen nabarmenduko zenukete? Aldatu du bat ere berdintasun politiken garapena edo ikuspegia udalerrietan? Nik uste baietz, beharrezko kaskotan beharrak guk identifikatzea ditugu, baina gero horri forma nola eman, laguntza behar da egu hortako. Eta dudik gabe, beharrezkoa dela. Elkarlana gu mankomunidade bat behan, gehan momentutik
ba, gure artean ere bakoitzak damakigu gure martxa, ez? Ta hori hola izan behar du, baino aurretik dijoana beti pixkat tiratzen jun behar du, ba, besteei, guk hola funtzionatzen dugu, oitu ea funtzionatzen, eta inor ez du gelditzen elkar lan horrek, emate ubide, ba, gauza baten ondo dauden gauzetan elkarri tiratzeko, ez? Ikustet, baiet, proiektu asko aurrea eman ditugu, balio handikoak, bai. Anoetan kasuan, Tere, zertan aldatu du, zure ustez, bateria aldatu badu, berdintasun politiken ikuspegia edo garapena, une honetan zaudeten tokian egongo zinatekete, berdin bideanen arrasto horretatik sartu izan ez bazinete? Bai, bueno, ba, egia esan eskertzekoa da, ze ikuspegi globala eman ditu berdin bidean, ez? Hainbat esparrutan lantzen dugu, ba, hezkuntzan, gazteekin, emakumeekin, udaletxe barruan, ikuspegi globala. Eta, bueno, ba, berdin bidean ni esker, ba, lantzen dugu urteko plangintza, aholkularitza jasotzen dugu, oso importantea da hori guretzat, hor egote hori, akompainamendu horren sentazioa oso garrantzitsua da, eta beti behar izan dugunean, hor egon dira, bai, zeintza lantza, argitzeko, edo nola bideratu gai bat, nola aurregin arazo bati, ba, bueno, orduan horretarako oso garrantzitsua izan da berdinean. Eta gero ere formazio mintegiak, antolatu izan diren formazio mintegiak, oso aberatzak, oso praktikoak, lagundu digute baita ere, ba, beste gure arloan mugitzen diren beste teknikari batzuk ezagutzen, zaretzen, orduan gauza horiek denak oso lagungarriak dira gero eguneroko kasunari aurrean. Eta gero baita ere, ba, gure lana, pixka bat, sistematizatzearen garrantzia, ez? Askotan egiten ditugu gauzak, baina ez ditugu jasotzen. Eta, bueno, ba, urten poderi oso gelditzen dira, baina, bueno, ba, nik hori ere bai ikasi egin dut, ez? Ze garrantzitsua den jasotzean noiz egiten ditugun balorazioa, zeratera den ondo, zere, zergaitik, gauza horiek. Aipatu diguzu Pilar hasieratik beretik batzen utela zuen egitasmoan berdintasunean aurrera egitea eta hala ere berdinbideanen bidetik ere egin duzue aurrera esan nahi dut honekin herrian bertan dagoen ikuspegia txertatu egiten dela ikuspegi berek aipatzen zuen bezala globalagoarekin. Nola baloratzen duzu zertan zure ustez zertan eragin badu bat ere herrian egindako bidean berdinbideanen arrastotik etorri izanak? Biranitutik ez dakat herri txikiak ez daukagu aukerarikan inoiz berdintasun teknikariak ukitzeko. Zuk teknikari bat balin badakazu, ba, beti errezagoa da hainbat programa aurrea eramatea. Hori gure herriko tamainaetan ez da posible. Horretako, ba, berdinbidean bat eukitzea atzetikan, ba, terki garrantzitsua da. Bati bat laguntzen digutelako, ba, borondatetikan ekintzetara pasatzea. Eta ekintza horiek nola eraman, beak laguntzen dizue programa bat aurrera eraman baino leno, pues, bilerak eta egiten ditut, nahi ez gaztena martxan jartzeko, pasai oso bat egin genuen udalean, eta hainbat galdera buruan jartzen dizut, igual pasatzea izkizunak aurretikan, eta horrek beste bide bat hartzea eramate zaitu. Orduan, gurentzat berdinbidean ezinbestekoa da laguntza hori. Eta estimatzen duten gauza asko estimatzen dutena da gertutasuna, beraie duten gertutasuna, estutasuna beti laguntzeko, eta oso aberasgarria da udalak elkartzea ere, balima da formakuntza saiota, no beste hainbat forotan, beste udalei entzutea, netzako oso aberasgarria da, bata bestetik ikasten, entzuten aukera ematen digulako.
Malgutasunaz galdetzen digute, benetan programa malguak diren tokian tokiko realitatetara etortzeko oso desberdina direlako. Irizpide hartzen baldin badugu biztanle kopurua ongi dago, horrela sailkatu ditzakegu udalerriak, baino irizpide bat besterik ez da hori. Herrien aniztasuna realitate oso desberdinak dira, oso desberdinak garelako berez, eta hori xe galdetzen digute, malgutasuna egokitzeko gaitasuna, posible ote den, hiru realitate desberdintziat ezuek, nola baloratzen duzue programaren malgutasuna, egokitzeko gaitasuna? Bueno, bai, nik uzet, ondo egokite ala, osea, gure beharretara, zene dut azkenen, herri txiki bat gea, hemen mendipuntan gaudena, eta gure ingurun beste hiru, eta egokitu beharra dakau, bakoitzan bere errealitatea. Eta erritmoak ere, ba, bakoitzak dauzkanak dira, baino, ba, behar horien arabera, ba, leku bakoitzen, programak olakoak izaten, dira bet noski, erabat malkua. Eta hola izan behar du baina, bestela herri txikiok ez daukau, ezakitzen egizan dut ereko, bertasun teknikarian kontua, ez pilarrek esan du, ez, ba, herri txiki ez daukau, gu daukau, gizarte langilea, eta, bueno, ba, ja, pasaren urtean bukatu dugu, uste askotako borroka baten horren, ba, bere jornadan zati bat izatea, hortarako, berdintasun politikak egiteko, baino alare, baina arte hau dena da, borondatezko lan bat da, eta malgutasuna erabatekoa. Bat egiten duzuet, ere, Pilar? Malgua, egokitzeko modukoa iruditzen zaizue, kezka da bilelako, entzuten ari direnen artean, pues, esan dako agatik, oso desberdina garelako, denu. Bai, ezberdina gera, baina, a ber, ni berdin bidean ez dut oso la estankoa ulertzen. Egia da, beraia proposatzen dizkizu letela hainbat lan hildo, bat eske oso gokigarria dia, udal guztitako errealitatea jasotzen dute, eta batek aukeratzen du zertan jarri indarra momentu batean, eta beste momentu batean beste batean. Baina garrantzitsua da aurrera eramatea ondo birplanteatuta egotea, helburu batzuk markatzea, helburu zehaz batzuk ere bai, nola emango den prozesua, eta gero hori ebaluatzen ere erakutsi digute, ez da gutxi. Aurrera pausoak ematen jarraitu nahi badegu, eta zerbait egonkorra sortu nahiko bagenu, ba, hori garrantzitsua da, eta horretan irakatsi digute. Ni mintzat, komodo sentitzen naiz, eta iritsaz zait nahiko malgua dela. Zer nabarmenduko zenukete prozesu honetan? Zuen ustez, zerk egin du, jaso duzuenagatik formakuntza aipatu duzue batzuk, beste batzuk, beste. Zein da zuen ustez gakoa? Egin kontu aurrean dituzuela bide honetan parte hartzera animatu nahi ditugun zuenan tankerako beste tokiko erakunde batzuk. Zuen ustez zein da ekarpenik garrantzitsuena, bakarra aipatu badaiteke behintzat, Tere? Ezaki nik lehen aipatu dudana, ez pizkabat, akompainamendua oso garrantzitsua izan da, izaten ari da. Eta baita ere, ba hori, urteko plangintza egitea, ez ibili nora ezean, ba ezik eta iparra jarri ez, nora juna ere gu, nola ze baliabideak ditugun eta zu lehen aipatutakoaren arira ba pizka bat egokitu zer realitatea, osea, zertara iritsi gaitezken, zertara ezin dugun orain iritsi daukagun baliabideekin, eta bueno, nola jorratu daukagun baliabideekin, nola ko metodologia erabili nahi dugun tokira iristeko, bueno, ba gauza horiek. Hortan bai ikusten dut plangintza laguntzen, plangintza egiten laguntzen dutela. Agurtzen, Bai, aholkularitza, ez dakit, bai, plangintza ere, bai, oso garrantzitsua da, nik ez dakit askotzu gehiago erantziko nioken. Eta Pilar, zure kasuan, zer uste duzu? Nik esango nuke, mira, berdintasunaren gaia, bueno,
hauzao, eta denok gaude ados, denok oso landu beharreko gaia bezala ikusten dugu. Baina herri txiketan ez bagenuke plangintza hori izango, ez bagenuke aterki hori izango, askotan borondatean baitan bakarrikan geratzen da, eta orduan bakoitzak egiten du alduena, alduen esparruan, eta honek bintzat bide batzu markatzen dizkigun ikan norako, eta prozesua nola egin, nola ebaluatu, iruditzen zait beste ja lan modu serioago batean egiten laguntzen digutela. Eta bide horretan aurrera begira jar gaitezen, izan ere gaur, legealdi honetan, eta 2022 garren urtera bitarte garatuko den estrategia komun horretan abian jartzen dugu, gaur aurkezten dizkitzuegu programak, geroxiago ja sartuko gara xehetasunetan, baina nun egon nahiko zenukete, aurrera begira, jargaitezen 2022 garren urtean, zein da zuen erronka eta zertan nahi zenukete laguntzea aldundiak agurtzane? Ba, bueno, ahalduntzen jarraitu, eta gure herria, guain dela gutxi esan ziaten, haizteate herria ezitzen, ba, ez da hogeizki ez, zenet, gu ezitzen eta herriak ezitzen jarraitu neko nuke berdintasunean saretzen, noskin eta oso garrantzitsua da, gu hemen herrien arten, o emakumen arten oain foro bat martxan jarri dugu, eta hor gaude, guainik ez dakigula nun bukatukoan, baina oso garrantzitsua da, gure lekua, gure espazio eukitzia, eta konpartitzia elkarrekin gauzak, ba, noski, eta indarkeria matxistan aurreko gai horrekin, ba, protokolo bat lantzen astea goaz, landu nahi deu, ba, hoi dia, dauzkagun erronkak, eta hoi, aurrea eso goiukineko nituzke goita bigar, 2022, noski. Eskerrik asko, agurtzen etere, zuen kasuan, nun egon nahiko zenukete, anuetako udalean? Bueno, ba, erronkak, lehenengoa, lehen esan dudan bezala, ba, orain protokolo hori haber osatzen dugun, ala edo nola, egingo dugu aurrera, eta bueno, hori batetik. Bestetik, bueno, ba, oso garrantzitua da, gobernantzaren ildoaren baitan, ba, hori adibidez, hemen idazkaritzan lantzea parekidetasunaren gaia, eta gure kasuan, ba, idazkariaren lanpostuan, gora bera handiak egon dira zenbiru urteetan, orduan bai hori ez da bat ere landu, eta, bueno, ja, egin dira oposaketak, eta laizter idazkari berria zartuko da, orduan, gure erronka izango da, ba, idazkaritzan ja gai hori bere indarra eta piztu hartzea, eta bueno, horrekin hastea. Gero ere nahi dugu, pixka bat, jabekuntza eskola edo sortu herrian eta egonkortu talderen bat, bueno, hortan alituko dena, eta pixka bat, egitea plangintza ez bakarrik udaletetik, baizik eta herriko emakumeekin batera. Orduan hori pixka bat nola egin, nola landu, nola egituratu, hori ikusi behar dugu eta landu behar dugu. Hori da urrengo urtetarako erronka. Eta gero ere hor daukago pendiente maskulinitate berrien gaia, hori ere horri heldu nahi diogu. Eta bueno, egin denun duela urte batzuk saio bat, nahiko... Bueno, jendea gustora gelditu zen, etorri ziren amadi, mutil, biton, eta gustora gelditu ziren, eta bueno, heldu nahi diogu ere horrein. Orduan, hoi ez dira garrantzitsuena. Eta ez dira gutxi, eskerrik asko, Tere. Eta Pilar, hasieran aipatu diguzu, gazte jendea inguratzen eta gazte jendea ere sartzen, implikatzen, aizeatela, suposatzen dut hortik etorriko dela 2022 urteari begira nahiko zenukeen tokia, baino zer beste? Hori da, horrekin hori lantzen mintzat jarraitu nahi dugu, horre egia da sortu dala baitare talde erreferente bat, ez? Mutilak eta neskak
parekidatasunean lan egin dute, talde hori sortu da, beraiek egin zuten bestetako protokoloa prestatu. Guztet herrian oso garrantzitsua izango diala, baina guk zerbait ona balima dugu da gazte jende kopuru handia eta orduan jende berria ere sartu behar da eta gai horiek lantzen behar dugu. Emaitzak onak izan diralako eta ez dalako gaia landu bati bat ezako oso garrantzitsua da modu teorikoan ez dalako landu bat ere landu da asko emozioen aldetikan eta hainbat gauza oso eraldatzaileak izan diralako. Ordun lerro horri bintzat nola la eutxi nahiko genioke. Terek esan du gobernantzaren arloan hori oso zaila. Zaila dan eta aurreko mailan ere oso garbi azaldu da eta erabat identifikatzen naiz hor azaldu dituen gauzu guzti guztiekin. Zein garrantzitsua izango den gure udalentzako lan arlo hori lantzea, baina zaila egingo zaigun ere bai. Baina horrek ez du esan nahi begibistatikan aparte eduki behar dugunikan. Herri txikia beha, baina hor ere aldaketak egin behar ditu. Orduan, bueno, hainbat ildotan berriz ere ba lanean jarraitzea eta emaitzak lortzea, herritarrak gerturatzea, emakume taldearekin orain arte dugun harreman hori mantentzea, guk lanildoak aukeratzeko momentuan ere beraiek oso presente daude eta netzako oso garrantzitsua da gero hori gizarteratzeko. Ba, hortik antizkatu jarraituko dugu. Herri txiki, erronka handi, edozein kasutan. Aurrera egite zelako bakarrik neurri kontua, baizik eta bueno, ba, horretan, bide horretan laguntza izatea ere ezinbestekoa delako. Asteasu, Anoeta eta Saiatz Mankomunitatea, Pilar Legarra, Teresoto Agurtzane Zelaia, mila esker, gaur zuen esperientzia eta gurekin partekatzeagatik eta urrun arte. Mila esker. Eskerrik asko. Hiruroi eta eskerrik asko zuei ere bai, denbora honetan guztian eskaini digu zuen arretarengatik eta bueno, zuen iradokizunekin aurrera egiten ere laguntzeagatik. Hauek esperientziak. Hasieran esan dugu aurkezpen honetan nahi genuela, norabait esatearren irakurketa kualitatibo bat ezagutu, nola bizi izan den era guztietako herrietan entzun duzuen bezala eta nola aplikatzen joan diren programa desberdinak, baina orain programa horiek zertan diren zehatz mehatz azaltzeko tartetxoa ere hartuko dugu eta horretarako programaren xehetasunak ezagutzeko Ana Agirre berdintasunerako organoren zerbitzu burua eta Oreka Aholkularitzako Marixe Noia gurekin ditugu eta beraiei zuzenean emango diet hitza xehetasun horietan murgiltzeko. Ana eta Marixe nahi duzuen. Egunon, bueno, orain arte esan dan bezala, hiru programa dauzkagu eskuen artean, ez dira programa berriak bere osotasunean, baizik eta programa berrituak esango genduke ez. Neurri handi batetan, ba, datozelako orain arte egindako ibilbideagatik. Esan dan bezala, ibilbide luzea da, 10 urteko jadanik, egin duguna izan da, programak berregituratu, pixkat somatu ditugun edo identifikatu ditugun beharrei erantzun ahal izateko. Lehenengo programa izango litzake berdinbidean, behin baino gehiagotan aipatu dana goizaren zehar. Berdinbidea zuzenduta dago 10.000 biztanle beragoko herriei. Beti ere marko zea bat, estable bat, ez baldin badute berdintasun politiketarako jakin badakigu, herri 10.000 biztanle beragoko herri batzuk ere badaukatela, hemen izan ditugu horren adibide, emagun Zuzurti bera adibide. Beraz, bi baldintza bete behar dira berdinbidean egoteko alde batetikan, 10.000 biztanle baino gutxiago izan, eta beste alde batetikan, marko egonkorrik ez izan, berdintasun politika garatzeko da, berdintasun saia, berdintasun teknikaririk ez izatea. Zer eskaintzen du programa honek? Ba, hemen ere aipatu izan da zer eskaintza mota egiten du. Ez alde batetik banatuko nuke bi ere mutan, ez? Banakako eskaintza egiten du da udal bakoitzari
bere zaugarrien arabera, bere baldintzen arabera, egokitzen zaion banakako aholkularitza, banakako laguntza, beren planifikazio prestatzeko, planifikazio hori garatu alizateko, prestakuntza, banakako prestakuntza ere, udalaren egitura eta baldintzen beharren arabera, eta beste alde batetik, programak eskaintzen du ere, langune kolektibo bat, hau da, mintegiak antolatzen dira, non udal guztiek parte hartzen dute, bai maila politikoan, bai maila teknikoan, eta hor, esperientziak trukatzen dira, saitasunak partekatzen dira, estrategiak, estrategien inguruko hausnarketa egiten da, eta barreta baita ere, lan zehatzak landu egiten dira, nolabait denontzat interesanteak diran edo harreta sortu duten edo guztiengan sortu duten gaiak landu egiten dira. Beraz, bi lanildo dauzka, banakako lana eta lan kolektiboa. Beste alde batetik, bigarren programa izango litzake deitu duguna berdintasunerako langune teknikoa. Programa honetan parte hartzen dute ohar dezakete jadanik marko egonkorra duten udalek, beraz orokorrean 10.000 biztanle gorako udalak dira, baina horrek ez du esan nahi malgua ez danik, esan bezala udal batzuk nahiz eta biztanle gutxigo izan, izan badaukate olako manko, marko egonkorra, beraz berdin parte hartu dezakete. Eta hemen eskaintzen dana, da maila teknikoan lana, lan tekniko hori indartze aldera. Praktikara, esan da, aipatu den bezala esperientzitan, praktikara eramate aldera, teoriatik praktikara jeste aldera. Estrategiak eta tresnak sortze aldera, eta bat. Talde batetik planteatzen da, hemen berrikuntza badago, orain arte espazioa uzan berdintasun teknikariekin osatua zegoen, eta orain, programa berrituan nolabait zabaldu egiten da ikuspegia, eta alde batetik mantentzen da berdintasun teknikariekin langune hori, baino era berean aurre ikusten da zabaltzea bestelako languneak espazioen baitan mistoak deitzen ditugunak, ez? Hau da, berdintasun teknikariak udaleko beste alor batzuekin lan egiteko. Horren helburua izango litzake zeharkakotasun hortan aurre egiten joatea, ez praktikan. Ta adibidez, ba pentsa dezakegu posible izan zitekeela langune bat sortzea, indarkeriaren aurrean arreta egokia emateko, berdintasun teknikariak eta gizarte langileak batera, adibidez, ez? Holako espazioak eta udalen beharren interesen arabera, ba aurre ikusten dira ere martxan jartzea. Eta hirugarrenik, langune, partatu, programa berri bat martxan jartzen da, aipatu izan dana ere, modu batea edo bestea, eta hau da, prozedura administratiboetan genero txertatzeko helburu duena. Orain arte, aipatu izan dan bezala, berdinbidean egin zen saiakera bat idazkariekin, berdinbidean parte hartu zuten, udaletako idazkariek parte hartu zuten, beraien prestakuntza bideratze aldera, genero ikuspegia txertatzeko prozedura administratiboetan. Honen interesa eta ikusita ere beste alde batetik idazkarien figura duen garrantzia udaletan, ba, pentsatu dugu interesgarria zala programa berezi bat egitea idazkariei zuzendua. Idazkariak esaten ditugunean, bertan joka daitezke ere kontu hartzaileak, edo bestelako teknikariak idazkaritzarekin, udalako idazkaritzarekin lotura dutena. Baina nolabait, zuzenduta egongo litzake, prozedura administratiboak bideratzeko eta gauzatzeko dauden langile teknikoei. Hortaz, olako figurak udal guztietan daudenez, programa hau zabalduta dago udal guztientzat. Txikiak, handiak izan, berdintasunerako atala izan, edo ez izan. Orduan, hau izango litzake programa berria. Eta guzti hau nolabait, hiru programa hauek inguratzen edo batzen edo zubiak sortzen programan artean, aurre ikusten dugu ere nolabaiteko lurraldeko topagunea indartu eta sendotu behar dugula, eh? Topagune hori izango litzake, hain zuzen ere gaur egun egiten ari garen topagune hau, nahiz eta zoritxarrez virtuala izan, ba hau izango litzake, ez non
udal hiru programetan parte hartzen duten udal guztiek parte hartzen dute bai maila teknikoan bai maila politikoan. Eta bertan helburua izango litzake bat artekabiltzea, nolabait bon egindako lana partekatzeko, ezagutarazteko, egin dien ikasketak partekatzeko eta nolabaiteko hausnarketa ikasketa kolektibo eraikitzen zuteko lurralde mailan, ez? Gipuzkoa bezala. Hau da, nolabait hiru programek eskaintzen dutena. Egia da ere, txamponak beste aldetxoa ere baduela, ez? Eta eskaintzen duen bezala baita ere eskatu egiten du. Udalei parte hartuko duten udalei baita ere eskaera bat egiten zaie, ez? Eta eskaera hori zertan datza. Ba, alde batetikan eskatzen da gauza oso zentzugunak, oso simpleak eta zentzugunak eta logikoa dienak, ez? Baina eskaera hori ere badago. Eta importantea da parte hartu nahi duen udalak horretaz konsciente izatea. Alde batetik eskatzen da konpromiso politikoa, ez? Nolabait hau ez dadila izan udalan pertsona batek individualki duen interesagatik martxan jartzen duen ekimen bat, baizik eta benetan udalak honen aurrean berdintasun politiken aurrean konpromiso politiko bat hartzen duelako, ez? Hau gauzatuko da oso modu simplean, bezango da idatzi simple bat non konpromiso adierazten da demagun alkatea sinatuta, ez? Baina bai, eskatzen dela hori pixkat abia puntu bezala, garrantzitsua iruditzen zaigulako. Ez da bila geratu pertsona baten borondatean baitan, baizik eta udalaren konpromiso eta beharren baitan, ez? Beste alde batetik eskatuko zaizue beste gauza bat, eta da, interlokuzio politiko eta teknikoa identifikatzea udala. Hau da, foru aldunditik behar deu, identifikatuta eduki eta harremanetarako erabiliko genituzke bi pertsona horiek maila politikoan eta maila teknikoan bi pertsona zehatzak. Eta horiek izango dira etengabe gurekin zuzenean harremanetan egongo direnak, ez? Hain zuzen ere hemen beren esperientzia kontatzen ikusi ditugun pertsonak ba interlokuzio horiek izan die, ez? Maila politikoan eta maila teknikoa. Beste alde batetikan baita ere eskatuko zaie parte hartzen duten udalei antolatzen ditugun langunetan parte hartzea, hau da, udal batek izena ematen baldin badu berdinbidean parte hartzeko, ba, programa horren baitan antolatzen dien langunetan parte hartzea, bai banakako langunea, hau da, udal horrentzat zuzenean adostutako langune horiek edota mintegi kolektiboetan, ez? Nolabait, konpromiso hori ere hartzen da parte hartzearena. Bestalde, baita ere, eta hemen azkeneko maila inguruan batez ere asko aipatu da, planifikazioaren ikuspegia erabiltzea. Hau da, programa batetan parte hartzea ez da ekintza puntual batetan parte hartzea. Baizik eta prozesu batetan beste batzuekin batera parte hartzea. Horrek eskatzen du planifikazio, ba, planifikazio ez die zailak izango norberaren, udal bakoitzaren, egoeraren, beharretara egokututakoa, esan dan bezala madurtasunez. Baina beti ere, norabide bat jarrita, eta egindako ekintzak norabide eta jarritako helburu horri begira planifikatuta egon behar dute, eta artikulatutako eta bideratutako baliabideak horruntz ere bideratuko dira, ez? Orduan, konsientek izan behar gara lan prozesuetan sartzen garela ez ekintza puntual batetan parte hartzean. Eta hori ere importantea da, programen izaera prozesua da bidelako. Eta azkenik eskatzen da ere nolabait, ba, bueno, udal bakoitzak ere bere errekurtxo txikiak ere bideratu beharko ditu, ez? Eta baliabidek aipatzen ditugunean, errekurtxoak aipatzen ditugunean, esan nahi dugu era guztietako baliabideak, esan nahi lehenengo da denbora. Hau da, honek denbora bat eskaintzea eskatzen du, bai maila politikoan, bai maila teknikoan, eta hori da lehenengo baliabide artikulatu behar dana, ez? Baita ere, beste baliabide bat izango da beste momentu batzuetan, antolakuntzarekin zerikusi daukaten baliabideak, demagun, banakako formakuntza egiten baldin bada udal batetan, ba udalak antolatu beharko du espazioak, denborak artikulatu beharko ditu hori egiteko, hitz egin beharko du barneko langileekin identifikatzeko zeintzuk hartu behar duten parte, zeintzuk ez, eta bar, antolakuntza horiek nolabait udalak egingo ditu, ez, berari dagokionean. Eta azkenik, seguraski ere,
planifikazio, egindako planifikazio txiki horiek garatzeko, zenbait baliabide ekonomikoak ere artikulatu beharko ditu. Beti ere, aipatu dan bezala, egokituta, egoerara, almenetara, gaitasunetara, eta abar, eta abar, ez? Gauza batzuk bideratuko ditu, zuzenean, Foru Aldundiak, beste batzuk, beste batzutarako, baudala berak ere, bere baliabide txikik ere bideratu beharko ditu. Hauek nolabait, izango lirateke baldintzak, baita ere, nolabait importante die mai gainean jartzeko, ba norberak edukitzeko jasotzen duena, baino era bere, ba bueno, bide hontan ba baita ere eskatzen duela barne hausnarketa bat erabakitzeko zertara konprometitzen gara eta zertara ezin gara konprometitu, ez? Eta guzti prozesu hau nolabait programa guztia martxan jartzeko fase berri hontan, ba esan bezala aholkularitza tekniko bat daukagu, asistentzi tekniko bat, oreka sareak emango duna. Eta orain Marisen hoiak azalduko dizue pixkat nola jarriko da, lehenengo pauso nola emango dira eta guzti hau nola jarriko da martxan. Bai, urrengo pausoen zehaztapenari dagokionez, bueno, Anak esandakoaren arira ere Aldundia aholkularitza teknikoaren bitartez udal guztiekin jarriko da harremanetan, alde batetik programen inguruan sortu daitezkeen zalantzak argitzeko, eta baita ere programetan parte hartzeko dagoen interesa identifikatzeko. Bitartean, herri asko dielako eta dei asko izango dielako, bitartean zalantzarik edo izanez gero, bueno, programa bakoitzak dauzkan helbideetara idatzi dezakete udalak, edo bestela berdintasunerako organoaren bitarte zuzenean gurekin harremanetan jarri. Ondoren interesa daukaten herriei helaraziko zaie Anak aipatu duen baita ere konpromiso horria edo, eta hor jasoko die programa bakoitzaren baldintzak modu zehatzean, programaren arabera moldatuko dielako, norabide baten edo bestean, eta bestalde alkateek sinatu beharreko edo konpromiso hori oso modu zehatzean ere bertan jasoko da, ez? Konpromisoa sari garenean, bueno, epea da pixkat guretzat gaur azaldu beharrekoa, bi urtetako lan prozesuetaz ari garelako, modu orokor baten, intentsitate ezberdinekin garatuko die lan prozesua bi urte horietan, programa bakoitzaren arabera ere egongo die une ezberdinak eta eskaerak ere programa bakoitzaren eskaere moldatuko da epe horien barrua, baina printzipioz bi urtetako lan prozesuak garatzeko planteamentua izango litzateke hau, ez? Eta saltzea baita ere aipatu dien hiru programetan, bueno, udalek parte hartu dezaketela programa baten baino gehiagotan, ez? Lehen bizi aukeratu beharko dute alde batetik, bueno, dituzten ezaugarrien arabera eta Anak ondo azaldu duen bezala, ez? Berdinbidean eta berdintasunerako langunen artean, batean edo bestean hartu dezaketelako parte udalek, dauzkaten ezaugarrien arabera, 10.000 biztanletik beherako herriek egiturarik ez dakatenak berdinbideanen hartuko dute parte, berdintasunerako egitura egonkorrak eta teknikari propioa daukaten udalek, berdintasunerako langunean hartuko dute parte, ez? Baina bi programa horiez gain, udal guztiek hartu dezakete parte generoa prozeduretan lantzeko abian jarriko dan programa berri honetan, ez? Orduan, bueno, hori ere kontutan izateko parte hartu nahi duten udalek, ez? Programa baten baino gehiagotan parte hartzeko aukera badagoela. Eta nik uste dut honekin azalpenak bukatuko genituzkela. Oso ondo, ba, eskerrik asko, mila esker Marixe eta mila esker Ana. Azalpen hauek emateagatik, hauek dira xehetasunak, hauek dira kontuan hartu beharrekoak, eta honen beste ziaia agur esan beharko genuke, baina galdera nagusi bat gelditu zaigu oraindik erantzuteke, ez da. Hain justu ere aipatu dugu hasieratik beretik estrategia bat jarri dela abian honekin batera, programek lehendik egin duten bidean aurrera egiteko aukera eskaintzen dute, eta baita ere jasotako eskarmentutik kapaz izan da Aldundia egitasmo berriak abian jartzeko. Estrategia berri bat jartzen da honekin martxan, eta estrategia horretaz, orain arte entzundakoaz ere bai, galdera egin nahi nioke Miren Elgarrestari. Bera da, hain justu ere, berdintasun organoko zuzendaria, Miren, eskerrik asko.
Gaurko saioan gauza asko entzun ditugu, askotariko ekarpenak egin dizkigute, realitate desberdinak ere ikusi ditugulako, implikazioa zenbat eta handiagoa izan, orduan eta bizkorrago egingo du aurrera Gipuzkoak, bere osotasunean, hasieran esaten genuen, Europa mailako errankinetan posizio ona duela gure lurraldeak, eta hori elkarrekin egindako lanaren emaitza ere badela, baina aurrera egiten jarraitu nahi dugu, entzun dugu eskarmentu handia dago atzetik, aurrera begira berrikuntzak txertatzeko modua ere izan dugu, estrategia bat definitzen du honek guztiak. Miren, zein da estrategia honen helburua, nora goaz? Bueno, garbi asko eta eskerrik asko denei eta etortzeagatik. Aipatu duzu, alaxe da, estrategia bat eta, bueno, estrategia baten astapenean eta bagaude, baina nolabait atzetik 10 urteotan eta esperientzien bitartez eta baita ere jaso ditugun ikaspenen bitartez, ez? Posible izan da momentu honetan estrategia integral bat edo eraikitzea, nun bueno, ba beste zerbitzu sorta baten eskaintza baten aurrean eta bagaudela, eta horrek erakusten duna da nolabait tokiko berdintasun politikak eta sendotzen dijoazela, ez? Ta aldi berean esango nuke lurraldea bera, Gipuzkoa bera ere sendotzen doa, ez? Berdintasun politikei dagokienez. Eta ez soilik hori aipatu izan da, ez? Goizean zehar ere zeharkakotasuna, eta zentzu horretan berdintasun politikei daukaten gaitasuna da baita ere beste politika sektorialetan ere eragina izatea, eta nik uste dut estrategia integral horretan kokatzen dira politika guztiak. Zentzu batean baita ere gaur aurkeztu egiten dugun nolabait ibilbide berrin edo ziklo berri baten hontan politika orokor batean ere txertatuta dago, ez? Diputatu nagusiak berak eta azaldu izan duen bezala, ba bueno, ba hortxe badaude, bueno, ja lanildo nagusien barnean, ba gobernu honan edo kokatuko genuke tokiko berdintasun politikak sustatzeko ekimen hau, ez? Iruitze zait benetan bueno, erronka baten aurrean bagaudela. Ez dut gauza asko errepikatuko, baina zentzu batean nik baita ere ikuspegi bat azpimarratu nahiko nuke, eta da elkarrekin, udalerriekin, udal ordezkari politiko eta teknikoekin eta aldundiarekin aldi berean, hor ikuspegi bat sartzen data da, lankidetza asko gobernantza eredu propio bat daukagula. Esango nuke berdintasun politikek badaukatela euren izaeran, ez? Elementu hau, ez? Agian azken aldi honetan sarri asko entzuten dugu lankidetzazko gobernantza, eta esango nuke azkeneko 10 urteotan eta praktikara eraman izan dugula berdinbidean programarekin eta mendik aurrera martxan jarriko den sustapenarekin. Laboratorio bat ere izan da, azken 10 urte hauetan, seguru nago politika ulertzeko eta herri politikak ulertzeko ikaspenak ere asko jaso direla hortik, eta aurrera begira oraindik gehiago ere izango direlako, oker ez banago jartzundik esaten zigoten, ezta? Bueno, pauso txikiak badira ere, haze poza ematen duten. Bueno, ba, pauso txikia baldin bada momentu honetan oraintxe ikusten ari zaretenok, uste baldin baduzu pauso txikia izan daitekeela zuenean, bueno, ba, jakin poxa emango duela eta gainera aurrera egiteko ezinbestekoak direla pauso guztiak. Txikiak edo haundiak izan, hain haundi ez diren herrietatik eta haundi eta sendo diren herrietatik ere egin behar direnak. Azaroaren 20a amaitzen da izen emateko EPEA. Bitartean, badakizue, aipatu dizkizuete, jarraibideak hemen izango gara, zalantzak argitzeko eta bestelako argibideak eman ahal izateko. Gaurko ekitaldi honen helburua zan bereiziki, zuei, hitza ematea, zuek entzutea, eskarmentua, esperientzia, beharrizanak eta ilusia handia dagoelako Gipuzkoako udalerrietan eta Gipuzkoako foru aldundiak horri ere estalki bat eskeniz gaurtik aurrera abian jarri duelako prozesu berri honetan lankide nahi eta behar zaituztegu. Nire aldetik besterik ez, espada berriro ere eskertzea gaurko goizaren zati hau gurekin eman izana, mila-mila esker, eta aurrera begira ere, berdin bide honetan, elkar hartu eta topatuko dugulakoan, urrun arte.
Osuna.